Gure proiektu hau da, eta arazaren planteamendu da, gure anaiak 12 auto dituela, eta hori egoretzeko bizolairuko garajetxo bat nahi du. Eta igogailu txiki bat izatea ere gustatuko litzaioke. Eta gutxinez 2 kilo inguru pixatu behar. Hau doina kartoiez, alambre puska batekin, kortxo bat, soka, eta kola pegatzeko. Eta lehenengo egin genituen barandi hauek, gero barandi hauek plantan edo solairuetan itxatxe genituen. Gero ascensorian oinarri egin genuen, eta ascensoria barruan. Eta gero egin taila rampa, bazan ezaia izan zela, eta azkenila pintatu genuen. Eta hau izan du dena. Bueno, baina baldintza batzuk bete behar zituen, ezta? Bai, 2 kilo agontatzen. Bastante errez, agontatzen ditu. No, hor kaja bakoitzean, zuzue, kilo bana. Gutxura beraz, ezta? Bai. Beraz, aguantatzen du. Eta igotzea da, igogailua? Bigarren pixua. Eta rampa 3. eta 2. eta geratzen. No. Beraz, biraderari eman da, igotzen da, eta jaisten da. Eta jaitxen dugu. Oso ondo. Beraz, eskatutakoa bete duzu, Bai. Gutxu gora, bera? Oso ondo. Bale. Urrengorako pixkat pintatu. Txukundu pixkat zea horiek. Hautsi egin zitzaizuen. Puska bat. Bai. Bueno.